ni feminista sentitzen zait, feminista naiz, eta feminismoa ez da bakarrik hitzak, akzioak egin behar gara. Ba, bai, sentitzen zait indarkeria niren kontra, bai. Ia, egunerokoan, erosketa egiten, edo kalea pasatzean, lantzarretan ere bai sentitu zait, eta, bueno, gauean, ez, festetan, jaietan, pila. Ni Marta naiz, Beramendin bizi naiz. Netorri nintzen zaldiangatik, zaldiak hemen bizi aldute aske. Arrak, preziotxak, ze gertatu da maitia. Begira. A ber. Eta ez dut zi hori, bale? Saiatu hemen hori da. Hori da. Oso ondo pitxina. Etorri ginen hemen bizitzea orain dela 6 urte, 5 urte gutxi gora bera. Bai. Hemen aurkitu zen, bueno, hemen inguruan aurkitu ginen larre batzuk. Etorri naizenean hemen bizitzea, ni lan egiten nintzen Donostin, eta bizi ginen Lekunberrin, orduan Donosti Lekunberrira, eta gero honeaino behorrak ikustera egunero batzuta bi aldiz edo hiru aldiz. Orduan hemen aurkitu zen etxe bat eta etorri ginen, vamos, pentsaturi be. Nire aita ni jaio zenean zeuken behorrak eta ni jaio nintzen behorrak artean, ez? Horraz izen nire zaldiko historia, ez? Oso zaldizalea naiz eta beti izan naiz. Baino 4 urtekin istripu bat gertatzen zen behor batekin. Salto bat egin zen eta niri eman du ba, buruan. Eta nire... Recuerdo? Nire oroitzapena da minarik ez, baino nire inguruan kriston jaleo montatu zen. Ni beldur pila hartu nintzen. Eta hor aldatzen du nire harremana pila. Beldurrekin ja gure gorputza eta zure burua ja ez du erabiltzen berdina, ez? Ez dakit zergatik, baina zaldiak oso adiktiboak dira. Girua ba, klasetan zen irrintzi botatzen, irrintzi maiz irakaslea. Nos gritaba. Oiuka. Oiukatzen ginuen. Eta jo, niri ez egin gustatzen, ni blokeatzen zait. Eta gero dana da oso militarra, ez? Eta aurrea, eta ez dutzei zaldiak egiten diozu hori, eta gauzak oso, jo, tripak esaten du, hau ez zait gustatzen, ez? Junginen, ba, ondoko herri batei, Berasainen, eta horretagutzen dugu gizon bat, eta pupilaje egiten du bere etxian, bere baserrian, eta jo, ba, gauz aldatzen du, pila, karo, ja ingurua da, hau bezala. Nire aita etorri zen behor pare bat nire hilobentzat, eta ni justu ginen ikasten gizarte hezkuntza Donostin eta ja ikasten aur hezkuntza Irunen ja ezagutzen duten neska bat ekinoterapia egiten duela. Elkartzen denean bi gauza zure bizitzan polita, ez? Ba, jendia laguntzea zaldiekin, osea nire lankide bada zaldi bat ni munduko bukaera arte. Bukatu dut gizarte hezkuntza ikastea eta ezin nintzen ikastea posgrado bat Katalunian ekitazio terapeutika. Bueno, hor ikasi
ikasi ditut gauza pila eta gauza oso politiak, baina ere bai hasi nintzen ikustea gauzak ez da hain politiak. Prozesu artean ezagutzen dut neska bat zestoakoa Vanessa Ugartei, eta Bane lan egiten du oso ezberdina, oso respetukin, lasaitasunekin, eta hasi nintzen ikastea zer den heziketa naturala. Ku gizakiri gabe, ez nola den haiek. Nire buruari galdetzen nola. Zaldi bat ez dagoen ondo, nola aldu laguntza ematea inorrei, ez? Hasi nintzen bilatzea eta ikastea pixkat, aber nola egin aldut inguruontzat eta nola, nire lana nola egin behar da zaldiak ondo egotea, jendei laguntza ematea. Erikaitzen hasi zure ametzak eta zure bidea. Kaixo behorrak! Ala, guazen. Kaixo maitia! Kaixo! Eta bestiak? Ala, guazen! Torri pitxin! Kaixo, potxokiz! Gaur goizean egin dugu coaching zaldiekin. Guk ez dugu egin terapiak. Ezberdina da eta ere bai egiten dugu aktibitateak zaldiek ezagutzea eta natura egotea. Paralisi zerebral pertsona baten ezin da etorri hemen. Nik ez dakit nola bere beharrak kubritu, ez? Ezin dut nola egin, orduan ezin dut ofrezitu zerbitzu hori, ez? Denetik etortzen da, denetik eta lekutik ezberdina. Oso ezberdinak ere bai. Zaldiak gustatzen zaien pertsonak. Bakearen oihartzuna takea. Labainkortasunaren izenean une ingrabido bat iztarapean lorantzaren antzari gabeko idea la col. Se ondo. Qué gozada. Bueno, hau da evaluazioa onena. Azken denean zaldiak eta hemen egoten. Ez dira korrika egiten edo hemen gelditzen. Hau da, haiek gustua egon gara gurekin ere bai. Bazkaria prestatzea edo! Ura, guatzen! Eskuei dari den dardaren menpe
dute, egiten dut hau, eta zue, guztiak, vale. Ba... Bala. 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 Jo, ba, behitu, bat polia zen, bueno, polia ez, itxusia, baino interesgarria da. Pikadero egiten denean, nik ez dakat erramienta guztiak eta behar ginen bombo bat. Bombo da instrumento bat ataka jartze, atakak ez. Makila sartzeko lurrean eta olioa jarri pixkarai. Eta bombo hori pesatzen du, baino pila-pila. Eta bi pertsona behar dute. Eta ni eskatzen du gure bizilagunak eta bat gizon bat bere erantzuna zen hori erabiltzeko behar dituzu lau arraultzak. Eta, karo, ni pentsau dut arraultzak tortilla giteko, ez pentsau indarrangatik, ez, ni erabiltzen du gauza hori milaldiz, orduan, ez pentsau, ez? Ez, bentatzen ari zinen, dozen ardi arretze magozizu. Karo, arraultzak, bai, beti ematen ari da gauzak, baratzako gauzak eta, ba, gian ematen nahi du arraultzak. Ez, osea, pikadero hau egingo dugu bakarrik emakume artean. Orain bizi naiz nire bikoteekin eta nola konpontzen gara? Bueno, ba aldaketa handia gertatu da, ez? Ni egiten ditut baratzako lanak eta, bueno, kanpoko lanak. Egurra, baratza, zaldiak. Betire, lurra dago nahiko, nahiko justu, eh, seko. Bai, ez du eri euri egu. Ez ez. Hori da nire gauzak, eta gero etxeko gauzak komuna egiten du bera, fregatu egin du bera. Eta komuna egiten du bera, labadorak egiten du bera. ni batzutan ere bai, baina iaia beti bera. Hacemos los tres oms. Txikitan, ba, zaldian ibiltzeko erakitsi zidaten modua, ez? Zein ezberdina zuk irakasten didazun modua. Gaur, ba, sentitu dut, ba, zure era femeninoa dela, ez? Osea, entzun behar dugu zaldia, entzun behar dugu gure gorputza, ba, niki... Ba, ikasi dudana izan dela, ba, modu patriarkalak daukan konstrukzio bera, ez? Bai. Osa, ni poterea dauka, barkatu. Bai, ez dominazioa bai. Gauzak aurkitzeko, bai, total, hori da. Eske sentitu eta indarrekin. Eske gaina daukat kulpabilitate claro. Kutsu bat, ez? Osa, zurekin gabiltzanean, bat, ozen zait pixkat egin ditu da burradak, ez? Eta, bueno, gaur etorri zait, ba, hori, ba... Feminitatearen kualitateak, ez? Osea, ez emakume eta gizon, baizik. Feminitate, energi femeninoaren kualitateak zeintzuk diren, ez? Eta justo sentitu nahi gaur horretan. Ni ikasi dut, ni gauzak egiten dut aspaldi, hola, dominazioekin, indarrekin, fustakin, eta goazen aurrea, eta hori ikasi dut, eta ni prozesu honetan ezagutzen banetik honeaino, claro, ni aldatu behar dut gauzak eta dekonstruir behar dugu. Gainera, gorputzain implikatuta egon den ariketa batean, claro, eske
Gaina ni psikometrizista naiz, orduan, claro, daukat beste ikuspegi bat, ez? Eta gauzak engramatuta gelditzen dira gorputzan. Osea, eske gaur sentitu dut momentu batzuetan etortzen zitzaidala, ba gorputzak ja egiteko ohitura, bai, oso fuertea gaur, bai. Bai. Jose, ondo, posten naiz, mugitu behar du gauzak hemen barruan, gero berriak ateratzeko. Ja, da gainean jartzen zarenean, ondo egiten baduzu, ere ez diozula koordinatzen basara, baina berez ikasi behar da, bai. Kari, pentsatzen nuen aurretan, ez? Ba, aur bat momentu batetan hartzen duzunean, edo jolasten gabea. Ez, ba, batzutan gainean jarri, zakizet, bueno, txikiagoak dira, eta bueno, hortik anikusi dut, eta beratz baldin badu nahi, sentituko zenuke, goia, datu dela gehiagin energia, urduri dagoela, ez dagoela eroso, ez hori ere, zet... Adierazteko oskatasuna maten diosunean, no. Hori da. Imaginau, ja, deskonekta, gure emoziona, deskonektauta daukagu, behorrak ez da nire lagunkide bai. Da instrumento bat eta sartzen gara burni bat ahoan ja dominazioa indarrekin topez eta hain nahi duna eta benga aurra eta ez baduzu nahi mina sentituko zara jo pentsatzen dut ba, batzutan ez ba, jo perspektiba feminista jartzeko zaldien munduan, ez? Inoiz hitz egiten du hori buruz, inoiz hitz egiten du zaldiak eta emakumeak, baina gero hemen antolatzen ari gara ikastaroak zu badakizu edo beste lekutan, eta ja, badaude hitz bienestar edo naturala, ja, emakumeak etorriko dira bakarrik. Zein, karo, eta ordun zein ikasten ari dira bide ezberdinak indarreri gabe irabiltzea eta emakumeak. Baina gero, kompetiziotan edo klub hipikotan ahondiek, zeinek daude hor aurpegia ematen, ferietan, konkurs, bueno, gizonak eta bere... diote eta makilla... Bai, eta gauzak kriston itzuziak ikusten dira, osea... itzuziak ez, debekatutak nik ustez, osea, porque... Eta giroa zen. Eta giroa. Eta zuk emakume bezala, ez dakit nola esaten da, joan entzara juzgada. Bai. Kritikada. Eta haiek ez. Eske, haiek egiten badute zerbait gaizki, da zaldien gatik. Baina egiten bat, gertatzen bada zerbait zurekin da emakumeen gatik ez daukazu indarrak, ez daukazu fundamentu. Ez que hau ez da zaldiak emakumentzako, da zaldiak gizonentzako. Eta oso modan dago orain gauzak egitea emakumeekin, baina ez dugu jartzen mira begirada hori ez. Beide berdinean gaude, baina beste diskursoekin eta... Agua de borraja esaten du, ez? Ba, hola! Hola. Ni orain lan egiten ari naiz Iruñan, programa, emakume programa baten, udalekua. Eta nire bizi proiektua da, dago hemen bera, mendin. Eta da zaldiekin. Nire laneko helburua printzipala da ba, lagundu emakumei egunero, pixkat, bueno, ba, behar dute laguntza pixkat dokumentazioekin, ba, dokumentazioekin laguntza behar badute kaixo, laguntza behar badute ez dakit pertsonalki, ba, lana pertsonalki egingo dugu, ez? Eta beti da laneko
taldeetan eta psikologa psikologak laguntza, bueno, elkarrekin lan egiten dugu. Munduko emakumeak ezagutzea kultura ezberdinak, eta ze importantena da ikastea nien naiz munduko erdian. Nire konklusioa izan zen, gauzak aldatzen aldute bakarrik hezkuntzatik bidez. Orduan, horrasi zen dana. Nondik hasiko gara interbentzioa, beti emakumen arabera da. Beti, zein da bere mundua, zein da bere situazioa, zein da bere bizia, nola zen bere bizia, ez? Bera zenbat mina dazkate eta nun dago mina hori. Zein izango da nire lana? Ba, egon berekin eta binkulo egin. Binkulir gabe ezin dugu egin lana. Edo zein gizarte programetan inoiz ez dago nahikoa. Gizarte instituzionetan inoiz ematen dugu rekurso beharrezkoak, beti behar dugu gehiago, baina gainea emakumeetan programaki nik uste eta hau da nire gauza, gutxio. Aupai. Niretzat hori da matxismo, da sistema bat eta bere mantentzeko behar dute batzuk dominantiek eta beste batzuk dominazio ematea, ez? Azkenean gizartea eraikina dago gizonez. Diseinatuta dago ba, bere beharrak eta bere nahi duenak, ez? Orduan, guk ez nago kanpoa, guk gaude hori posible egiteko. Egun batzuk bai indarrago eta beste batzuk ez. Historia da oso zaila da erantzuna hau, eh? Baina indar hori laguntza ematen dut oinak lurrea jartzea, ez? Ezagutzen errealitatea nola den. Atxaldeon. Beste kotxe benz, eh? Bai, jende pila etorri da gaur. Zabizte. Bai. Hau egiten, bide hau egiten? Bide hau? Ez. Kainada real ditzen. Bai, kainada real etorri da etxalekutik eta aldatzera dua. Arruitza nio? Bai, baitare. Aldatzera edo... Bai. Ez da nahi aldatuko ezer. Gauzak ona eta gauzak txarrak egiten ditu orain bezalako naiz. Ba, eskerrik asko. Zuei, etortzangatik. Aio, pa! Neska mutil guztiak etorri onera, zaldiekin ibiltzen bagoaz aurrera, kurtsoa ederra data, zatoz gozatzera, zaldiekin batera ondo pasatzera, zaldiekin batera ondo pasatzera. Aupa! Eskerrik asko! Hala, mila esker!